Hamaseigarren pasartea. Badaezpada, eskuartean zabalik zeukan liburua itxi eta poltsan gordetzeko ardura eduki zuen. Gizonari irakurketa desegokia iruditzen ahal zitzaiolako, Jon Juaristiren El bucle melankoliko izaki. Idazle horri boikota egiteko asmoa zeukan. Besteak beste, ez zuela gehiago asasinoen hizkuntza erabiliko esan zuelako. Baina, Juliesen omen zen irakurtzeko behartu zuena. Liburua agitzongi idatzia dagoela eta egilea polemista handia dela. Eta polemista handiek erasotzen dituzten jarrerak hobeto ulertzen laguntzen duela argudiatuz. Zuzara erruduna, bota dio, El bucle irakurtzeko gomendioak aireportuko gizonarekin elkartzea arriskuan ipini izan balu bezala. Batemati irakurria da, bidaietara eramateko liburuak jantziak bezala aukeratzen dituela. Liburu txik, ukitu zerioa ematen dutenak, paseorakoak, gazte ematen dutenak, serio egiten dutenak, espiritualtasuna darienak, non zabaltzekoa diren. Irribarrea sortu zaio Juliari norbait oroitutakoan, eta harrik atz batez seinalatu du haserre. Zeu izan zinen behartu ninduzuna. Gogoratzen? Akorduan du ordukoan argitu ziola, gorzen ez naiz alemanez mintzatuko, esaldi famatu hartan inspiratutakoa. Ezin desegokiagoa biztan denez, provokazioa hutsa zela, baina ez egoela literalki hartzerik, asmo erretorikoa zeukalako agidanean. Gainera, ezin Jon Juaristi izan bota zuena, harirako batera sola ezaion arren. Azkenean, gizona alboan jarri zitzaion ala ez? Ezin izan zuen. Buruarekin ezezkoa eginez, etxipena adierazgarri.